Eta gaur giza eskubideen nazioarteko eguna denez, hitz egin dezagun horretaz, gaurko egunez duela 77 urte onartu zen giza eskubideen adierazpen unibertsala, pertsona guztientzat, bakea, duintasuna eta berdintasuna bermatzeko. Duintasuna eta berdintasuna bermatze aldera gizarte bazterketa egoeran dauden emakumeentzat Miriam Etxea inauguratu du Caritas Gipuzkoak babes beharrean eta gizarteak baztertu dituen emakumei laguntzeko Agustindarren komentua moldatu dute. Eta dagoeneko 6 emakume hartu dituzte bertan, bizi prozesu berri bati ekiteko asmoarekin, 30 eta 45 urte artean dituzte, eta guztiak dira migratzaileak. Ekimen honi buruz hitz egitera dator Caritas elkarteko lagun bat, Biba Kontxi Elespe. Arratsaldeon, Kontxi! Arratsaldeon. Berri. Eskerrik asko etortzeagatik. Kontxi, Miriam Etxea aipatu dugu, baina deskribatuko diguzu? Miriam Etxea nolakoa da? Bai, deskribatu hondikan ez gehasi, gaur atzo inauguratu genduan, baina bai, azkenian itxaropen gune bat izan nahi du bazterketa bizi duten emakume helduentzako. Guazen esatea, aukerak, berriro ere zaintza eta aukerak eskainiko duen proiektu bat. Esan duzu atzo bertan inauguratu zenutela, momentu honetan zenbat pertsona, zenbat erabiltzaile daude bertan? 6 erabiltzaile daude, 6 emakume, bazterketa bizi izan duten emakumeak, motxila oso kargatuta datozen emakumeak, eta zaintza hortan aleginduko gea motxila hori pixkat ustutzen edo berregiten eta tresnak baliabideek eta tresnak eskuarazten. Aipatutako motxilak, zer izan daitezke esate baterako kanpotik etorrita bidaia luze bat, izan daiteke motxila bat? Bai, gauza asko dira, hori aipatzen dezuna, baina batipat, egoerak daude, gehientsunak daude, egoera administratibo irregular batean, hori ja zailtasun handia da, gizarteratze ingurune guztia hau gainditzeko, bizileku baimenik gabe daude, inungo aukerarik ez daukate, edo daukatenak alkiler aukera bat ere abuso handiak jasaten dira. Azkenean babesik gabeko emakumeak dira. Eta nola iristen dira zuen gana, nola jotzen dute zuekin, eta Miriam Etxean sartu direnean 6 pertsona hauek, ze sentitu dute aterpe horretan? Guk harrera egiteko atez berdina ditugu. Ate importantea guretzako garrantzitsuena parrokietako Caritaseko ekipoak dira, ez? Horrera joten dira emakume asko. Gero badaukagu proiektu bat Miriam izenakoa, ez Etxea, baina Miriam proiektua baita ere, eta hori behatoki modura ere erabiltze deuz. Lehengo urtean, 2024an, 680 emakume beharrean aurkitzen ziren, zaurgaritasunean zeuden emakumeek hartatu genitun. Eta hori behatoki izugarria bihurtzen zaigu hortikan janaritzeko zein beharrak eta gure perfiletan sartzen diranean zein baliabide eta baita ere deribatu, ez? Eta beste alde batetik daukagu baita ere etxerik gabeko pertsonen alorra, hor ere azkenian emakumeak badaude, gehiagotzen ari da gaina kopurua, eta etxerik gabe kalean, kale gorrian dauden emakumeak ikustea, hartatzea eta aukerak ematea ona da. Bai, Arantxa, hori da agian denoi arreta edo alarmagorriak pizten dizkigun datua, ez da, gehiagotzen ari dela kopurua. Bai, eta gaurko egunean aipatzen ditugu giza eskubideak, baina etzaile iruditzen zaineri daukaten garrantzia ematen. Zatekan iruditzen zaigu behintzat hemen inguru hontan, hori bermatua dagola. Baina ez da gehia, hemen egunero urratzen dira eskubide horiek, eta hemendik kanpo zer esanik ez. Galdetu palestinarrek, galdetu emakumeei, galdetu aurraskori, zahar batzuei. Oraindikan giza eskubideak iparra dira. Baita are gehiago emakumeen alde. Are gehiago emakumeen kasuan. Arazo, atxamaiten dut gauza horretan, behar nahi dut, haiten duzun bezala, pixkat, ja lortua balin bazen bezala jokatzen dute jende batzuk, baina nahi duritzen zait ere, norraiten da, gure eguneroko bizian izan da dila hori norraiten da, berrietan edo sare sozialetan, ez dela beti argian ezagia hori hitz gutxi duten pertsonei, adibidez, haien
haien hori hitzak kendua bali bazitzaien bezala, edo ez ditugu erakusten, azken finean, noreten da, jendeak ikusten dutena, baina joan behar da ikusten denaren Haratago. Hori urgunago eta arazoa hemen jana dut horrelako asoziazioeri esker justuki argia ezartzen da eta hori ongi da, mintzatzen da tortaz eta gozi, jende erraiteko dela hori gauza asko egiteko eta segitu behar dela borrokan. Borrokan azken finean. Nik esango nuke lehen aipatu da, euskararekin ere, ez ulertzeak zemina dakarren pertsonai, ez? Eta nik esango nuke kasu hontan ere ez ulertua, ez sentitzea, ez ikustaraztea, agian invisible bihurtzeak pixka batez, zina bihurtzeak daraman pixua eta daraman mina eta azkenean daraman prozesu mingarri guzti hau, ez? Ez dugu ikusi nahi hainbat gauza. Ez da, ez ikusiaren egiten dugu, ez ditugu ikusi nahi. Eta zailagoa da ikustea, eta hori konpontzen saiatzea Miriam etxean egiten ari zareten bezala, helburuak gizarteratzea da. Nola laguntzen diezu emakume hauei gizartean txertatzen euren bizitzak? Bai, guk ematen dugun guretzako oso garrantzitsua da emakumea bea, pertsona bea ardatz hartzea, ez? Pertsona bakarra mundu bada. Eta orduan pertsona ardatz hartzen dugu eta egiten dituguna da ibilbide edo plan individualizatuak bereiekin, bakarkakoak. Beti ere bereien erritmoa errespetatuz. Ze askotan guri gustatzen zaigu askarrago jun eta benga aurrera in behar dugu, ez? Baina erritmoak errespetatu in behar dira, lehen aipatu duten bezala, ez? Motxila horiek oso kargatuta etortzen dira. Orduan, poliki jun behar dugu. Behin hori jartzen deunean, gero arlo ezberdinak hartatzen ditugu bereiekin, arlo pertsonalak, guazen esate autonomia, zaintzak, dimentsio espirituala ere, beste arlo bat, arlo legala, lehen aipatu duten erregularizazio hori urrats batzuk eman alizateko, daukagun aholkuratza juridikoaren bidez. Beste arlo bat izaten da baita ere importantea oso psikologikoa, norbere trebetasunak eta norbere ansiedadeak eta landu behar dira baita ere. Eta nola ez, denentzako importantea dan bezala lan munduratzea, ez? Orduan, arlo prestakuntza eta lan arlo hori ere ibilbide personalizatuak egiten ditugu bakoitzarekin. Eta azkenik, importante izaten zaiguna, txertatu gea errenterian, auzo batian, eta horrek ere badu bere garrantzia. Ze auzo baten txertatzea, auzo batetan sentitzea, eta auzokide guzti horiek ere emakume hauek hartatzea eta bertaraztea oso importantea da. Osea, atal horiek izaten dira pixkat zaintzen ditugunak. Ingurune sanu batean gelditzeko eta ondo sanitzeko. Aipatu duzu, 6 dituzu, une honetan, edo 6 daude zuekin, hobeto esan da, eta albezain pertsonalizatua da, laguntza ez da. Aipatu duzu, iaz 680 emakumeeri eman zeniotela nolazbaiteko harta hori, oso zaila da denengana behar bezala. Gabe. Eta ez daude baliabideak, ez daude guztien baliabideak. Nik hemen bai jarriko nukela maigaineen ere zeinen importantea dan sarean lan egitea, ez? Miriam etxea guk iriki deu, guk martxan jarri deu, Karitasen iniziatiba izan da, Elizbarrutekin batera, baina nik uste sarean lan egitea, administrazio publikoaren babesa ere eukitzea oso importantea da, ze azkenean danok gea motx gelditzegea guztiok, eta danentzako beharra dago. Alde espirituala aipatu duzu. Iruditan ikusi ditugu, komentu bat zen, eta iruditan monja batzuk ikusi ditugu. Monjak parte hartzen dute zuen lan horretan? Ez, monjak oain artean egondu dira guztindarrak dira, eta hemendikan eskerrik beroenak benetan, ze oain artean 3 bat monja zeuden, eta, ja, edade batekoak, adinekoak, eta beraio jundira Bilbora, Bilboko beste konbentu batera. Orduan, konbentu gutxi gelditu da, eta doaitza eskaini dute edo eman dute edifizioa eraikuntza Elizbarrutira. Eta orduan, gure gana jozun baita ere gotzaiak erronka bezala, egin nahiean jubileo urte hontan keinu bat, eta hortik abiatu ginean ikusirik emakumeen bazterketa mundu hontan beharra handia zeola, esan genuen, momentua da,
lekua dakau, erronka badakau aurrian, eta aurrein genion emakumen proiektu honi. Eta, bueno, noraiten da, orokorrean denok badakigu, hori laguntza bila joa iterat ez dela egesa, usardia galdetzen duen zerbait dela, ala ere, eta beraz, orokorrean laguntzen dituzuen emazteak zuek joa iten ziste bilat, edo haiek etortzen dira? Haiek etortzen dira, bai, haiek etortzen dira. Beraz, gaurkoa borobiltzeko Kontxi, ze mezu zabaldu nahiko zenuke? Bueno, gaur giza eskubideen nazioarteko eguna dugu, eta lehen pixkata ipatu dezute ez, eta nik uste giza eskubideen alderdi hontan emakumeen eskubideak handikan eta zanpatuagoak daudela, behintzat guk ikusten deun bazterketan mundu hontan, ez? Orduan bai, helaraziko nukela mezua, giza eskubideak benetan posibleak diala, baikorrak diala eta lortu daitezkenak diala denok zerbait apurtxo bat jartzen baldin badegu. Zorionak egiten ari zareten lanagatik, behonda izuela, bi bazuek, badago beharra. Esan dugun bezala, 6 daude momentu honetan zuen aterpe horretan, baina gehiago kabitzen ez direlako, ezta? Hori da, handizen jungo. Gehiagorentzat aterpea izatea eskerrik asko. Hori operatzeko. Mila esker. Nahi duzun arte. Mila esker.